Gure herrietako aniztasuna izan aniztasun soziala, kulturala, linguistikoa gero eta handiagoa da. Eta politika publikoi dagokienez ere gero eta gehiago hitz egiten dugu aniztasunaren kudeaketaz eta zehatzago esan da kulturartekotasunaz. Izan ere jakina da, aniztasunean bizitzeak erronka konplexuak jartzen dizkigu aurrean, baina baita aukeraz betetako testuinguruak ere. Elhuyarren erronka hori erantzuteko eta aniztasunean bizitzeak dakartzan testuingurura egokitzeko askotariko prozesuak bide laguntzen ditugu. Besteak beste, diagnostiko komunitarioak, baliabideen giden lanketak, harrera planak eta prozedurak, ekitateari buruzko azterlanak. Nolabai prozesu guztietan saiatzen gara kulturartekotasuna prozesu bezala ulertzen, ikuspegi bezala ulertzen. Hau da, ekitatea bermatzeaz, aniztasuna sustatzeaz, eta kulturen arteko elkarrekintzaz harago, boterea partekatzeko, ardurak hartzeko eta privilegioak ikusarazteko tresna bezala lantzen dugu kulturartekotasuna. Hau da, eraldaketarako prozesu eta ikuspegi bezala. Eta horrelako prozesuetan lehen urratsa izan daiteke erakundearen edo ordezkatzen dugun erakundearen praktika behatzea. Eta aztertzea gure herrietako aniztasunari nondik begiratzen diogun. Eta hori hainbat galdera eginez, nahas gaitezke horretan. Esaterako, ea gure testuingurua plurala dela esaten dugunean, zertaz ari ote garen, zein forma eta ezaugarri hartzen dituen aniztasunak gure herrietan, nori zuzentzen gatzaizkion udal politiken bitartez, nori ez, nor dagoen erdigunean eta nor periferian, nortzuk osatzen dugun komunitatea, nola eraikitzen dugun gutasuna. Prozesu hauetan oinarrian dagoena zera da. Herri eraldaketarako estrategia batek, ausardia politikoak eta begirada komunitarioak ahalbidetuko digula batetik, herritar guztiei zuzendutako politika publikoak egitea, eta bestetik guztiok interpelatzen eta inplikatzen gaituen begirada inklusibo bat izatea. Aurrean dugun erronka ez da erraza, baina badakigu nondik hasi. Ez dago errezeta magikorik, baina guztion ardura da inguratzen gaituenarekiko kontzientzia hartzea.